badago konstante bat. Hemen armada hori ez zegoen, hemen zegoena zen lotura handia estatua eta jenden artean. Jendea ez zegoen euskaldunak, ez zegoen tokian ez ziren sartzen. Horregatik, kurioso da, baina Gaztelak eta Aragoi jarraitzen dute errekonkista, baina euskaldunez, nafarrek ez. Bereintzako, bereak ez ziren lurrak ez zeukaten balorerik. Bereik, nahi zuten, bere lurrak eta bere lurrak zeukaten, bere lurrek zeukaten balorea, besteak ez. Estadua agresibo bat ez zelako. Hori oso polita izan daiteke eta batzuk esaten bai, hori da, zuen mitoa, zuek saltzen duzuen irudia, ze jode, zuena da, jode, jatorrena. Baina bat, badaute da logika. Europan, dauden estatu guztiak, atzera begiratzen badugu, badaukate jatorri bat, oinarri bat. Eta dira, gehienak, herri germanikoek sortuta. Burgundiak etorri eta Borgoina. Beste batzuk, bisigodoak, ez dakiz zer, frankoak, anglosajoiak, suegoak, eta bat. Herri germanikoak oso agresiboak ziren, berez, militarrak ziren, berez esaten dute, ejertzito ambulanteak zirela, herri txikiak, baina, hola, gerrarako prestatuak. Eta Europa osoan, berez, populazioak sortutako estatu bakarra euskaldunak izan zen. Osa, gu izan ginen azkenean gu ere desagertuta. Baina, historian hori da. Horrek ematen dizu beste jarrera bat. Bizitzaren aurrean, lurrarekiko baita ere beste jarrera. Badakizue hemen foruak eta holako legeak, ba, ez, bueno, legeak eta bizi modua, ez? Eta hori da derecho pirenaiko. Derecho pirenaikoaren jatorria, badakizuen ez, uste dut, izan zen ohiturak. Izan ziren ohiturak. Ohiturak sortutako eskubidea izan zen estatu horren oinarria. Badago figura bat, hemen ez dugu ikusi, beste dokumentaletan erabili dugu, baina badago figura bat, badakizue, erregeak izendatzeko, beste tokitan, etortzen da obispoa edo papa, edo, botatzen diote olioa eta jote unjo, holako ez zer, baina jangoikoak edo elizak izendatzen du. Norbaite goitik izendatzen du. Hemen Nafarroan ez. Nafarroan jartzen zuten erregea estatu baten gainean eta altxatzen zuten. Esan ez, zu erregea zara gu altxatu zaitu dudako. Gu, apartatzen bagara, zu bera zoaz. Zure tokiaren oinarria gu gara. Eta hori zen, hori zen. Baude horako irudiak eta hori zen ritoa. Hemen erregi bat izendatzeko, bera onartu behar zuen jendeen foruak. Hori inun ez, hemen familien ez zeukaten olako potere, ez zegoen olako noblezia. Zer gertatu da ondoren? Claro, Gaztela hor sartzen denean, hori guretzat herri bezala oso ondo ez, baina traidorea sortzeko oso egokia. Ze Gaztelak ematen ziena izuzen, ba, Lope de Haro hori eta hori izan zera izuzen hori. Gure aldera pasatzen bazara, hor daukazu ordaina. Lurrak zuretzat eta zure familientzako izango da. Eta horrela Gaztela lortu zituen ez zuzen gure artean, ba, hainbat aliatu, Lope de Haro berez, Arokoa, berez Herriosakoa, familia horrek lortu zuen gero Bilbon, bere feudoa edo sortzea, Malmasin, eta barta. Hola sortzen da Gipuzkoan, hola. Aliantza baten gatik, beste ikaren. Eta mendetan oinaztarrak izan dira Gaztelarren aliatuak. Badak izue, Tolosako Beotibarko buduan, batailan, Nafarraren kontra izan zela, muga arbitrario edo artifizial batean, herri baten, herri berean jarretako muga baten, ba, istiluak sortu ziren, gero behitzu zitzaion, frontera de malexores, eta hor, istiluen artean, bat izan zen la batalla de Beotibar. Ba, han, Gipuzkoaren aldetik, hori gidatzeko, ba, horra gom ziren, oinaztarra, 1300 eta 20 batean usteet izan zela batalla hori. Bi mende berandago, oinaztarrak, Ignacio de Loyola, horre gontzel, Iruñako defensan, rekonkista, saio bat izan zen, Nafartaren aldetik, independentzia galdu ondoren, berriro erresuma berri baskuratzeko, ba, zera, Iruña defendatzeko, Gaztelaren alde,
Zer, Ignacio Loyola, hor, bi mende beran dago, familia bera konkista eman zenean, 1500, azken konkista zen, eta 1200 beste bat eman zen, baina 1500 eta 12an eman zenean, iparraldekoa libratu zen. Hain zuzen, guk esaten dugu, orduan Nafarroa konkistatu izan zen, baina ez da erabat egia. Egia esan, iparraldekoa mantendu zen, independiente, egun tapiko urte, oraindik berez, Nafarroa oraindik hori bai bere korteak biltzen ziren pauen, baina 1620 arte independiente izan zen. Eta ez zuten galdu bere independentzia baizik eta fusionatu egin ziren Frantziako erresumarekin. Hori dela eta gaur egungo eskizofrenia. Nafarrak ez dira euskaldunak, beraik hola esaten dute batzuk behintzat asko. Ez dira euskaldunak, baizik eta nafarrak. Arro sentitzen dira eta badaukate bere independentziaren eta bere estatuaren arrotasuna eta zera, memoria, baina ez hizkuntzarena eta ez herriarena. Eta hemen berriz, adibidez, hemen baino gehiago Bizkaia, oso arro sentitzen dira bizkaitarrak izateaz. Eta oso euskalduna dira, baina nafartasuna beste gauza da. Hori, holako eskizofrenia dugu, baina ez esan bakarrik nafarra daukatela, nik ere dugu guztia.